Eskerrik asko, profe. Muchas gracias por estar un año más con. Eskerrik asko aurten ere Passion for Knowledgeen gurekin egoteagatik. Dizuegu. Sandra Díaz, erreferentziazko zientzialaria da ekologiaren arloan, bereziki botanikan. 2007ko bakearen Nobel sariduna, klima aldaketari buruzko gobernuarteko taldeko kide gisa, eta 2019ko Asturiaseko printzesa ikerketa sariduna, klima aldaketaren aurkako borrokagatik eta biodibertsitatearen defentsagatik. Sandra Díaz, krisi klimatikoaren aurrean bizitzaren bilbearen defendatzaile sutsua da. Eta hitzaldiaren izenburua hau da, landare ez eta herriez, landare biodibertsitatea eta gizakiekin dituen loturak. Entzun dezagun. Muy buenas tardes. Arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet antolakuntza talde osoari, eta bereziki Pedro Etxenike eta Ricardo Díaz profesorei, ni gonbidatzeagatik, eta ezagutza jaialdi honetara gonbidatzeagatik, eta baita ere, Euskal Harrera begitsu mitikoaz gozatzeko aukera emateagatik. Orain, bertatik bertara esan dezaket, ospe hori erabat justifikatuta dagoela. Gustatuko litzaidake hitzaldia hastea galdera ez erretoriko batekin. Hau da, zenbat landare espeziekin aurkitu zarete gaurko egunean? Litekeena da, zuetako gehienek gutxienez 10 espezierekin topo egin izana. Baina, segurunez jende gehienak ez du nabaritu. Jende gehienarentzat landareak dira eguneroko bizitzaren edo selfien atzeko oihala. Eta hori, hain da ohikoa, non izena ere baitu, landare aurreko itxutasunaren sindromea. Baina, arrunta izan arren, serioa da. Gure aldetik ez jakintasun eta harrokeria handia erakusten du. Eta orain gustatuko litzaidake zuei pixka bat kontatzea zergatik. Landareak ez dira espezie asko beste organismo batzuekin alderatuta, 120 baino ez. Ezagutzen ditugun espezie guztien artean. Baina planeta gaineko masa biziaren 180 baina gehiago dira. Eta garrantzitsuena eta harrigarriena da kimikoki egiten dutena. Organismo fotosintetiko aerobikoek, hoien artean landarek, gure mundua sortu baitzuten eta sortzen jarraitzen baitute. Edo, hobeto esan da, gizakientzat benetan garrantzitsua den munduaren zatia, eta ez da lurresfera osoa, baizik eta kanpoko azal meori, biosfera izenekoa. Gune kritiko honen barruan, biosferaren barruan, material guztiak birziklatu eta berriro erabiltzen dira, behin eta berriz. Esate baterako. Eta naiz eta ez iruditu, inaugurazio festako edariak, atzo bart hartu genituenak, eta sortu zen hondakin guztia otorudaren ondoren, eta labexo morre jaten duten hondakina, eta hemen kanpoko etorbideko zuaitzak, eta kanta hori itxasoko kostaldeko txipiroi erraldoiak, eta entzulo espetsu guzti hauek, eta zuen jantzi dotore horiek, guztia errezeta ezberdinak dira, gutxi gora bera osagai berberekin eginak. Adibidez, ni neu, ensamble aldi bateko molekulen niztadura baino ez da. Hala, molekulak milaka milioi urte daramatzate mundu bizidunaren eta mundu bizigabearen artean. Izakiek elkar jaten dute,
eta gainera hiltzen direnean deskonposatu eta materia bizigabe bihurtzen dira, eta horrela behin eta berriz. Baina badago funtsezko xehetasun bat. Organismo gehienek ez dute molekula bizigabetatik bizia sortzeko gaitasunik. Talde gutxi batzuek bakarrik egin dezakete fotosintesi aerobikoa deritzan gauza zoragarri bat. Hau da, tartean landareek. Eta fotosintesia zer da? 3 komponente bizigabe atzitzea ugariak planeta honetan. Beste eguzki argia, ura eta atmosferako karbono dioksidoa. Eta horrela molekula organikoak oratzen ditu. Eta bide batez, oxigenoa igorri egiten dute. Hau da, animaliek oxigenoa, erabiltzen duten oxigenoa, eta noski, animaliek ere landareak jaten dituzte. Eta aldi berean, fotosintesiari eusten dion karbono dioksidoa botatzen dute. Hau da, landareen lehengai nagusia, fotosintesia egiteko. Izan ere, pentsatuz gero, fotosintesia, alkimia goreneko ekintza bada benetan. Imaginatu nola ospatuko genuken, norako publizitatea egingo genioken guk asmatu izan bagenu. Hala ere, ez diogu garrantzi handirik ematen, ez bai genuen guk asmatu. Hau da, 2 baldosen artean ateratzen den sastraka xume orok egin dezake. Hala, arnasten dugun airea, eraikuntza biologikoa da. Hau da, guk arnasten dugun oxigenoa fotosintesiaren azken emaitza historikoa da. Gure atmosfera oso aberatsa da oxigenoan. 121 gutxi gorabehera horregatik existitu daitezke gizaki izugarri handiak, elefanteak, gizakiak, baleak, eta animalia handiak. Horrek azaltzen du gure planeta honetan denak suak gauzak ugari hain errez erratzea. Orduan, unako galdera hau egiten dugunean landarek selfietan ondo emateaz gain zertarako balio dute. Eta ohikoa da jendeak hau esatea. Bueno, gutxienez, niri pertsona gehienek erantzuten didate landareek bizitzeko behar dugun oxigenoa sortzen dutela. Ez dakit ados egongo zareten. Bueno, sentitzen dut, badakit pena hartuko duzuela, baina egia esan, gaur egun dugun atmosferako oxigenoaren zati handi bat ez da inguratzen gaituzten landaren lana. Lurreko landareak gutxi gorabehera duela 470 eta 420 milioi urte artean sortu ziren. Eta atmosferako oxigeno kopurua modu dramatikoa handitu zuen tartea, prozesu hau oksidazio handia izenekoa, askoz lehenago gertatu zen duela 2400 milioi urte inguru. Hau da, landareak sortu baina askoz ere lehenago. Eta oxigeno aberaste horren zaterik handiena, etzen landaren eginkizuna izan, baizik eta mikroorganismo fotosentikoak izan ziren errudunak, hauen antzekoak hemen ikusten dituzuenak irudi hauetan. Honekin esan nahi dudana da, landarek ez dutela oxigenoa ekoizten. Ez dute esan nahi, ez dutela egiten, bai, egiten dute, baina bai bere arnasketaren bidez ere kontsumitzen dute, landareek lurreko organismo guztiek bezala, oxigenoa kontsumitzen dute. Orduan, une bakoitzean, zati txiki batek bakarrik laguntzen dio aire erreserborioari. Hau da, benetan oso txikia da. Hau da, gaur egun atmosferan dugun oxigeno kontzentrazioa berdina izan da milioika urtez. Eta
egia esan, ekintzak ez du horretan eraginik. Eta gaur egun dugun oxigeno konzentrazioak milioika urte gehiago irauteko ematen du. Beraz, horregatik ez dugu zertan kezkatu, oxigenorik gabe gelditzen garelako. Hau gaur egun da guk dugun arazorik txikienetako bat. Beraz, galdera hau izango litzateke. Ez baditugu landareak guk behar dugun oxigenoa ekoizteko, zergatik kezkatu behar dugu landarez. Arrazoi edo erantzun posible bat izango litzateke, empatiagatik edo elkartasunagatik mundu bizidunarekiko eta gainera eginkizun moral bat dugulako landareak babesteko. Inork aldaki zenbat landare espezie ezagutzen duen zientzia? 200.000 bat dira. Seguruenez entzungo zenuten, 200.000 hauetako proportzio handia ere desagertzeko zorian dagoela. Eta behar bada irakurko zenuten hortik, bereziki negazionisten aldetik, estintzioaren auzi hau alarmismo txoro bat dela, beti egon direlako desagerpenak eta estintzioa planetaren historian. Gertakari batzuk erakutsiko dizkizuet, zientziak erakusten dizkigunak auzi honen inguruan. Hemen grafiko honetan, eskala vertikala estintzio abiadura da. Hau da, sektorea hau da, gizadiaren aurreko garaiak eta marroien agertzen dira gizadiaren garaiak. Eta banda honek, islatzen du ondoko estintzio tasa. Hau da, batez besteko estintzio abiadura gizakiak agertu aurretik, edo gizadierenak edo gizakierenak ez diren kausengatik. Eta hemengo hau da gaur egungo estintzio abiadura batez beste organismo guztientzat. Beraz, hemen begauz ikusten ditugu. Alde batetik egia da, beti egon dela estintzioa, desagertzea, baina egia da ere, abiadura edo estintzio abiadura asko zere altuagoa dela gizakia agertu aurretik baino. Beraz, gizadiaren historiako altuena da. Eta gainera azken 10 milioi urtean baino bizkorragoa da. Eta landareak bakarrik hartzen baditugu kontuan, hau da hitzaldiaren gai nagusia, hau da abiadura batez besteko desagertze abiadura gizadiren aurretik, eta hau da gaur egun dugun abiadura. Hau da, 500 aldiz bizkorragoa da. Hain zuzen ere, hemen arazo bat dugu. Enpresa honen kalkulen arabera, landare baskular guztien ia 40% daude arriskuan, neurri batean edo bestean. Eta horien artean, 5.000 espezie baino gehiago daude desagertzeko arrisku larrian. Hau da, datozen 10 urteetan betiko desagertzeko 50%ko probabilitatea daukate. Eta badira, landare batzuk, jada basa egoeran desagertuta daudenak. Eta forma landuan baino ez dira existitzen. Horietako ale batzuk jardin botanikoetan gorde direlako. Kasuri patetikoena behar bada, Londresko Kew Gardenseko lorontzi batean bizi den Chica de Wood gizajo agurgarri honena da. Gizonezko baten oina da. 100 urtetik gora ditu. Eta esan bezala Kewn bizi da. Klonatua izan da, beraz badaude, beste espezie horren beste ale batzuk, baina nolabait esategatik gizontxo batzuk dira.
batzuk unkitu egingo dira horrelako gertaerekin, baina horrek ez bagaitu unkitzen, batez ere jakinda oxigeno faltagatik ez garela itoko, ikuspegi antropozentrikotik soilik agian landareak desagertzea elitzateke hain txarra izango. Zer gertatzen da? Landarek osatzen dutela bizitzaren tapiza. Bilbe hori osatzen dute. Eta tapiz horretan, izaki bizidun guztiak elkarri lotuta gaude, konektatuta gaude. Horregatik, landareak giza ongizaterako ekarpen kalkula ezinen iturri dira. Adibidez, ekarpen horiek gure biziraupenaren oinarri materialak dira. Gizakiontzako eta etxeko animalientzako elikagaiak baitira. Eta asko zarago ere badoaz, klima arautzen dute, baita uraren kalitatea eta banaketa ere, giza osasunaren alderdi guztiei laguntzen diete, gure ekonomien oinarri dira, gure aurkikuntzetarako inspirazioa ematen dute, eta baita gure nortasuna gizarte talde eta pertsona banako gisa sostengatzen duten irudi eta istorioetarako ere. Bestela esan da, landarerik gabe ez ginateke garen modukoak, edo besterik gabe ez geundeke hemen. Beraz, landaren bizitzaren pobretzeak gizateriarentzat funtsezkoak diren onurak galtzea dakar. Baina landareak ez dira funtsezkoak soilik pertsona individualen bizitza fisiko eta psikologikorako. Baizik eta gure sorreratik gizarte ezberdinen barruko eta gizarte horien arteko giza interakzio gehienak landaren gorputzaren bidez neurtu dira. Gizateriaren historia, gutxienez azken 1000 urteetan, aberastasun, aurkikuntza eta aurrerapen guztiekin, bere bidegabekeria, tragedia eta espoliazio guztiekin, migrazio, esklabutza, imperio eta imperialismoekin, horien bitarteko izan ziren landaren bidez konta daiteke. Hala nola, opioa, kina, espeziak, txunberak, haien xomorroak, kautxua, kotoia, patatak, soja, olio palma eta beste asko eta asko. Historio soziovegetal horietan guztietan, landareak ez dira objektu pasibo edo geldiak izan. Hasieran aipatu dut euskaldunek egiten diguzuen harrera abegitsua. Eta bada eskualde honi buruzko beste gai mitiko bat, aipatu nahi nukeena. Lankide eta lagun handi batek esaten zidan, euskaldunen adore, adimen eta iraunkortasunari esker, inbaditzaileek ezin izan zutela inoiz sustrairik jarri Euskal Herrian. Eta orain dela gutxi arte, nik enuen inolako arrazoirik horri kontra egiteko. Baina, bidaia batean duela denbora gutxi, hemengo ibilbideetan nenbilena, 10 kilometrotan zehar eta ibilbidearen ertzetik zerumugaraino, hori zalantzan jartzen duen zerbait ikusi nuen. Eta hori da, Kortaderia Zeloana, Pampako luma, nire lurraldekoa, nire lurrekoa. Dirudienez behintzat, argi eta garbi hemen sustraitu dena.
eta berriz ere itxura batean, garaitua izatearen inolako zantzurik erakusten ez duena. Orain arte behintzat. Adibide horrek frogatzen du landareak ez direla soilik nahierara manipulatu daitezken objektuak, edo besterik gabe giza drama sozialerako apaingarriak. Landare asko, gure bizitza sozialarekiko lotura horretaz baliatu dira, lekurik urruneko eta ezezagunenetara iristeko, haietara moldatzeko eta bertan nagusitzeko. Landare gehienak, gutxi gora bera 86%, dauden tokian geratzen dira. Bere izenari dagokion bezala landatuta, alegia, landareak. Baina gainerako 4% bidaiatu egiten du. Urrutira bidaiatu ere. Azken mendeetan, eta gehiago azken hamarkadetan, urruneko eskualdeen arteko konektibitatea izugarri handitu dela aprobetxatzen dute zertarako eta urruneko leku hoietara joateko. Azken mendeotan bai, baino batez ere azken hamarkadetan. Landare bidaiari hoien proportzio oso txikia ezartzen da etxe berrian. Eta gutxiengo hori, 1000 inguru izango dira planeta osoan, inbaditzaile bihurtzen da ondorio negatibo dokumentatuekin. Hoiek neurtu egin daitezke kalte hoiek. 0,3ko proportzioa izango litzateke gutxi gora bera. Planeta osoan, berez ikusten duzu proportzio hori txikia dela. Baina landare gutxi horiek buruko min handiak eragiten dituzte. Bueno, hor daukazue luma hori, ezta? Hemen beste 3 adibide erakutsiko dizkizuet, hauek dira munduko edapen eta kalte dokumentatuen rankingan oso goian ageri direnak. Baina nola eta zergatik egiten dira bidaia vegetal horiek munduan zehar? Batzuetan edo askotan nahi gabe garraiatzen ditugu. Polizoi gisaia, adibidez. Espezie baten haziak, labore baten hazien kutsatzaile gisa datozenean, edo salgaien bilgarriekin nahastuta tortzen direnean. Baina oso maiz, norbaitek nahita eta arreta handiz garraiatu ditu. Alde positiboa ikusi dietelako. Eta beste leku batzuetan kaltegarria izan zitekeela kontuan hartu gabe. Eta horixe da Panpako lumaren kasua. Apaingarri gisa sartu zena Europan, etxeetarako eta lorategietarako, eta oraindik ere saltzen da lorezaintzako leku askotan. Eta nik, arazo honen aurrean, horrek aizki sentierazten. Orduan, konpentsazio moduan edo alderantzizko adibide bat kontatuko dizuet, hori aurkitzen saiatu nintzen. Mundu zaharreko landareak nahita nola sartu ziren nire eskualdean. Eta arrazoiak oso bitxiak dira. Panpako lumarena baino gehiago, ligustroaz ari naiz. Udazkenean, ostole horrekin zikintzen ez dituen zuaizti patxadatzu batzuk sortzen ditu, beti berdeak direlako, eta ez dutelako kopa handi bat elektrizitate kableak oztopatzen dituena, eta ez duelako bidezketako baldosak altxatzen dituen sustrairik. Beraz, hautagai perfektua bihurtu zen udal berdeguneetako arduradunentzat. Haiek gogorrin posatu baitzaituzten eta frentistak posesoratzen jarri ziren.
lan gutxiago eta diru gutxiago eskatzen zutelako. Arazoa zein izan zen, haiek ez zirela izan pozez zoratzen jarri ziren bakarrak. Espezie honek fruitu eragitsu ugari sortzen ditu, eta ez dago udazkenean eta neguan horrelako fruiturik emango dituen espezie natiborik. Orduan, hegazti fruitu jaleek ezin zuten zeinen zorionekoak gertatu ziren. Eta markada gutxi batzuetan erdialdean sakabanatu zituzten. Eguzki asko behar duten espezie natibo asko ezabatuz. Hori Argentina erdira etorri zen eta beste horiek bidean utzi zituen. Gainera, bestelako kalteak ere eragin zituen, lorea, fruituak baino are oparoagoak baitira, eta eskualdeko biztanle askoren urtaroko amesgaizto bihurtu dira. Alergia handia baitiote, eta ezin dute saiestu alde guztietan baita espezie berri hau, kanpotik ekarritako espezie hori. Baina kontua ez da panpako luma edo ligustroa berez gaiztoak direnik, edo gaiztoak direla. Arraroa da landare guztiz txarra edo guztiz ona aurkitzea. Landareak tokatzen zaien lekuan bizitzen saiatzen dira. Eta daukate honetik eta txarretik. Eta oso onak dira, egokitu zaien leku horretan bizitzen, oso errezistenteak dira, egokitu egiten dira, evoluzionatu egiten dute. Balio positiboak edo negatiboak guk jartzen ditugu. Guk jartzen dizkiegu. Gure interes sektorialen arabera jainkotu egiten ditugu edo deabrotu egiten ditugu. Baina landarek balio asko dituzte, eta horietako batzuk kuantitatiboki neur daitezke, oso modu zehatzean, adibidez, dirutan. Kalkulo batzuk egin izan dira, zeinen arabera, Europako potentzia imperialek zenbat diru, edo diru asko lortu zuten kotoi eta zukrek anabera sailetatik mundu berrian. Kontrakoa ere kalkula genezake, ez da prozesu horren kostua giza bizitzetan zein izan zen, hori ere kalkula diteke. Beste adibide bat. Duela gutxi, txosten bat aurkeztu zen, landare eta animalia ez natibo inbaditzaileek eragindako kalteak mundu osoan zenbatzen zituena. Eta ondorio izan zen 400.000 milioi dolar ingurukoa zela kopuru hori. Guk, adituek, atmosferatik kanpo zenbat karbono jasotzen duen edo uzten duen kalkulu hori egin daiteke. Eta beraz, berotegi efektua zein kopurutan saiesten den zuait espezie desberdinez osatutako batekin. Adibidez, ez? Guk kalkulu hori egin dezakegu. Baina, landeren balio guztiak ezin dira neurtu, ez dirutan, ez estatistika medikoetan, edo nik egiten ditudan azterketa ekologikoetan. Landare batzuek balio sozial eta identitario handia dute. Bestelako balioak dituzte beraz. Adibidez. Aritzen, osto, zurtoin eta hazien ezaugarriak edo egur gisa merkatuan duten prezioa nertuz gero ez gara aritzek euskal kulturan duten baliora hurbildu ere egingo. Kalkuloiek egingo dituzke, baino ez ginateke bat ere hurbilduko horren garrantzira. Are gehiago, landare batzuek balio erlazionala deritzona ere badute. Zer dira balio erlazionalak? Erabilgarritasuna ez, landare horrek daukan erabilgarritasuna hori ez da neurtzen dutuna.
baizik eta nik landare horrekin daukadan harremana. Definizio bat eman nahiko nizueke, akademikoa, balio relazionalena, baina uste dut esaldi honek askoz hobeto laburbilduko duela. Zerikusia dauka gutako bakoitzak espezie batekin edo norbanako batekin daukan harremanari lotuta dago. Horrekin dauka lotura. Ordezka ezina baita. Eta duela gutxi arte zientziak ez zituen balio relazional hoiek edo harremanezko balio hoiek aitortzen. Baina bai, orain ulertu dugu ezinbestekoak direla erabakiak hartzerakoan. Naturaren alde zein kontra izan. Eta hori dela eta Sarragoako aritzaren kasua ekarriko nizueke ona. Adibidez, aritzek Euskal Herrian duten balio historiko kolektiboaz gain, aritz batzuk oso bereziak dira, oso baliotsuak, eta badute izen propio bat ere. Hementxe duzue bat, Sarragoako aritza, Sarragoa. Nik ezagutu nuen duela 3 urte, ohore bat izan zen. Aritza hau ezagutzea, eta hau ez da edonolako aritza norbaitek antzeko bat erabilizte ordezkatzara proposatuko balu jendeak eluke onartuko. Familiako kide bat ordezkatzea bezala izango litzateke, gazteagoa, politagoa edo azkarragoa izan arren. Eta arbola berezia ez ari garen honetan, hori ez da soilik hemen gertatzen Euskal Herrian eta aritzekin, ez mundu zabalean, mundu osoan gertatzen da. Afrikako baobabekin, Latinoamerikako zeibekin, edo ekialde hurbileko altzifrekin, abarkuko zipresa, kondairaren adibidez Zoroastrok berak landatua omen dena. Beraz, landarek balio ugari dituzte gizakiotzat. Batzuk erraz kuantifika daitezke, beste batzuk bizitza subjektiboari lotuagoak da, baina horregatik ez dute garrantzia gutxiago erabakiak hartzerakoan. Eta horregatik balio horiek guztiak bere osotasunean kontuan hartzea komeni da. Biribitze aldera edo laburbiltze aldera. Landareak gure planeta inguratzen duen tapiz bizidunaren funtsezko osagaia, funtsezko zatiak dira. Nahiko erraza da gizakirik gabeko biosfera bat irudikatzea, baina asko zailagoa da gizakiak edo biosfera bera landarerik gabe imaginatzea. Beraz, gure jatorria eta gure patua eboluzioaren, ekologiaren eta gizartearen aldetik landareekin lotuta daude. Eta bene-benetan ez dugu horiek gabe bizitzeko moduko etorkizunik. Guretzat etorkizunik ez da egongo, landarentzat ez badago. Eta etorkizun horretarako lan egiterakoan oso garrantzitsua da landareak ulertzea. Bere horretan diren bezalakoak ulertu behar dira. Eta ez dekoratu gisa, ez nahi duguna zehazki egiteko erabiltzen ditugun objektu bizigabe gisa, baizik eta izaki aktibo gisa. Munduko partaide gisa, planetaren partaide gisa, bidelagun moduan. Elkarrekin modu elkarlotuan bizi garen honetan. Mila esker.